beira. Hor dago, Aitonamona talde bat, behien biloekin edo? Bai, kontixu. Bai, Ia da? da berri, ez eskun. Apa, egunon! Seixo, Lorea naiz. Xabier. Ni gorka. Bueno, eta Xabier, hemen, zer zabiltzate? Zuen biloekin demora pasao? Zumora bilo bat. Aitonan itxu hartu aldiazu. Ez dakit? Bost bilo bat baitut, baina, bueno... Ez gebizeno lago txarto, ez gebizeno lago txarto. Bueno. Bilo bat izatez aparte, beste gauzak ere egiten ditugu, eta baditugu, eta beste gauzen artean, hasita ikasiko voluntarioa naiz. Zer da hasita ikasi? Ikasketan, justu xamar dabiltzanak, dabiltzan eskamutilei. Eta klase partikularrak hartzeko, ekonomikoki arazoa dituen familikoa dianak, klasetik kanpo, laguntza bat eman. Kuriosu. Eta, bueno, noski ez da akademia bat, hau da, ez dugu sentimoik kobratzen, ez da hortarako. Jubilatuen kasuan, gehiago da jasotzen dutena, ematen dutena baino? Bai, nik uste baietz. Jubilatu dienean, jubilatu baino lehenagotikan, Lidia, ematen, baina behin jubilatzen zanean gehiago jasotzen duzu. Esko gota ziongo zu, erosketak, besti roiu, lobak zainu, eta poko maz. Beste behin ere ikusten da aurreiritzik ez dutela ezertako balio, ze jubilatuak, naiz eta jubilatu, gauzak egiten segitzea aukate, aktibok izaten, eta bueno, behaien denbora aprobetxatzen gazte bate bezala. Esango nuke, 150 voluntario bageala. Ustedetan ez 5 lekutan gaude, Amaran, Egian, Bideibietan, Antiguon. Eta no, Donostin. Donostin, bai. 150 bolondrez, jubilauk, Donostin bakarrik, hori inkreiblide. Ezagutu biko, hasi eta ikasio zeu zerremiko zeuekin, ez? Gizartin emoten dau, ez da, behin adin batetik aurrea, cuando dejas de producir, esango, gizartik zainoen bizatxule. Eta, iguale, hondikan prestra zeube gizarti zaintzeko eta gizartin parte izateko. Zer aportatetzu ez zeue umik, guziro eta umiai bizitzasun handiz emotetzazue. Nik uste generazioen artean harremana zoragarria dela, ez? Gaina, bakoitzak klitxe bat dauka, eta nik uste hori aldatu beharra dagoela. Eta, bueno, nik uste jubilatu batek zerbait baldin badura denbora. Denbora hori eskaintzea, zafitxo bat honek azkenean suposatzen dizu bi arratsaldea, hori eskaintzeak, gero ematen dizuna izugarria da. Satisfazio ikaragarria da honea tortzea, bat ikusten dezulako behaiek onartzen zaitutera, eta zuk zeure burua ere ikusten dezu zerbaiteako balio dezula bendik. Segi biharrin, oso lan politxetxe eta. Beraz, oso eskertuta gaude, oso ondo pasatu dugu, eta txalo bat joko diegu dena?